Gaztei zuzendutako jolas bat da, eta bilatzen duguna da jolas honen bitartez, emakume eta gizonan berdintasunen gaineko gogoeta eta hausnarketa eragitea edo sustatzea gazten arten, eta horretaz aparte, hausnarketa horretatik abiatuta, konpromiso batzuk hartzera ere bultzatzen ditugu gazteak, edo helburue bada konpromiso batzuk hartzea ere. Guretzako martxoa da referente bat urte guztian, eta martxoak zortitik aparte, bai ulertzen dugu hilabete osoa ekimenez janztea eta gazteontzako feminismoa lantzeko espazio ezberdinak sortzea. Eta horren barruan, martxo guztiaren barruan, kokatu genuen Bizentaren lumak, gazteen artean, hausnarketarako eta ondo pasatzeko espazioa sortzeko, eta gainera feminismoa eta berdintasuna den gaia lantzeko aukera oso ona zelako, eta Elhuyar eta udaletxearekin batera antolatu ahal izan dugu goiz hau. Konturatu geha edo konturatzen geha egunerokotasunean instituzioetatik gehien bat asistentzia ikuspegi batetik jorratzen dela gai hau. Eta argi duguna da urrats bat edo salto bat eman behar degula asistentziatik ahalduntzerako bidean, ez? Udalaren aldetik ere izan behar duela helburuak horrelako espazioak sustatzen, auspotzen, eta bitartekoak eskaintzen jarraitzea herriko gazteei hausnarketa hauek, gogoeta hauek eman ditzaten. Gure ekintzetan ditugu bateratu espazioak, alde batetik emakumeak eta beste aldetik gizonezkoak, eta uste izan dugu dela aukera oso interesgarria nolabait bi espazio horiek bateratzeko eta era misto batean gaztea kontzientziatzeko. Iruditzen zait jokoa nahiko interesgarria izan daitekeela eztabaida ematen bada, eta uste txartelak ematutela eztabaida emateko, ze bastante gai botatzen ditu, gai guzti horiek elkarlotuak daude, eta azken finean hortaz konturatzea bultzatzen zaitu bai. Gai guztiak, errealitatean dauden adibidekin lotuta denak elkarlotua daudela, eta azken finean dela burbuja handi bat, eta horrekin hausten saiatu behar dugula, eta etorri nintzen joku hontara, esplikatu ziatelako zertazi joan jokua eta hori dena, eta interesantea iruditu zitzaidan batez ere sakontzeko, ze nahiko hausnartu dut baina ere urarekin eta baita aldian gai hontaz, baina iruditzen zait inoiz ez dugula utzi berrontaz hausnartzeaz, eta jarraitzeagatik honea etorri nintzen. Igual beste eremu batzutan egin dut, baina lagun artean ere honetaz hitz egiteko tarte bat eukitzea interesgarria iruditzen zitzaidan. Eta oantxe ibili geha jolasean, hendik ez dugu bukatu, baina atea dira gauza batzuk, eman izan dugu tartea gai ezberdinetaz hitz egiteko, eta ni gustora nabil, eta errepikatzeko goguakin. Nahi jolasa iruditzen zait nahiko lagungarria, batez ere lagun artean egiten delako zerbait da, agian normalan hitz egiten ez ditugun gaietaz pixka bat eztabaidatzeko. Normalean bai ateratzen dira kontu hauek edo gai hauek gure artean, baina igual daude gauza batzuk ez genitula inoiz planteatu ezagit. Eta horien inguruan pixka bat hausnarketatzeko interesgarria da.